Kaixo eta ongi etorriak magazinera, gaur asteartea da, ekainak 14, gaurkoan gure gonbidatua Patxi Urrutia izanen da, eta berarekin aktualitate politikoaren analisi txiki bat, errepaso txiki bat eginen dugu. Baina has gaitezen lehenik eta behin betiko edukiak ikusten. Hasteko efemerideak. Ekainak 14 zen 1648an, Margaret Jonesi sorginkeria leporatuta eta Bostonen urkatu zuten. 1736ko ekainaren 14an, Charles de Coulomb, frantziar fisikari ezaguna, jaio zen. Eta 1928an beste pertsonaia ezagun bat, Che Guevara, iraultzailea, jaio zen Argentinara. Hau da datu ofiziala, baina egiazko data hilabete bat azkarrago izan omen zen. 1931ko ekainaren 14an, Lizarran alkateen biltzarrak estatu bat eskatu zuen Hego Euskal Herriarentzat. Eta 1940an, Auschwitzeko lehenengo biztanleak izango zirenak iritsi ziren. Tonrueko 728 poloniar judu izan ziren. Goazen gaurko lerroburuekin. Arratsaldeon eta ongi etorri bertan berri albistegira. Gaur ekainaren 14a da asteartea, hauek dira Iruñerriak eta Nafarroak utzitako albiste nagusienak. Osasun publikoak beroa dela eta 2022ko lehen alerta iragarri du aste honetan tenperaturak gora egingo duela ikusita. Eta zu merkataria izan nahi duzu, kanpaina itzuli da lanbide honek inguruan duen dinamismoaz eta bizitasunaz sensibilizatzeko. Iruñeko espetxearen zuzendaritzak euskal presoen birgizarteratzeko prozesua oztopatzen duela salatu dute. Nafarroako 24.830 odol emate izan zituen 2021an aurreko urtean baino 7,7 gehiago. Nafarroko epaitegietan genero indarkeriagatik erregistratutako salaketak 7,7 igo dira aurtengo lehen hiruhilekoan. Sakanako eta Larraun Leitzaldeko 17 udalek bat egin dute Nasubinsaren Elena programarekin etxebizitzen birgaitze energetikoko proiektuak dinamizatzeko. Iruñako, Hego-Esibarreko, Burlatako eta Uharteko alkateak herripagaineko bizilagunekin bilduko dira ostegun honetan, auzorako dituzten proposamenak azaltzeko. Iruñak bideozaintzako 30 kamera jarriko ditu urte amaierarako Alde Zaharrean eta Gazteluko itzulian. EH Bilduk PSNek eta Geroa Baik ukatu egin dute Gazteluko plazan 10 barra jartzeko Sanferminetan maila alkatearen erabakia eta ohartarazi dute ez duela araudia betetzen. Gaur asteartea zeinu hizkuntzen egun nazionala ospatuko da eta udaletxeko fatxada turkesa kolorez argiztatuko da. Kondestaberen jauregi Iruñeko zezen plazen historiaren leiho bat izanen da udal artxiboko agiri sorta grafikoaren erakusketa batean. Gaita eta txistu dantza tradizionalak Gazteluko plazara itzuliko dira aste honetan. 5 herrialdetako 9 diseinatzailek parte hartuko dute su artifizialen nazioarteko 21. lehiaketan 4. urtez egile zuei eskainia. Almandozko bestak ospatuko dituzte ekainaren 15-tik 19. Emeki emakume elkarteak Hondarribiko txokoak margo erakusketa antolatu du eta ikusgai dago Elizondoko Arizkunenea kulturetxean ekainaren 29 arte. Eta ikus dezagun aste honetako agenda. Bihar asteazkena Igor Ijurra, Iruñeko Orfeoiko zuzendariak, Lorenzo Ondarraren musika koralaren inguruko hitzaldia eskainiko du 7:30 Kondestable Zibiboxean. Ostegunean, 7:00 Bloomsday buruzagia antolatu dute. 100 urte bete ditu James Joyceren Ulisesek eta mozorrotutako festa bat antolatu dute Karrikiri elkartean. Eta Maite Larbururen kontzertua erraldoien txokoan, 8:00. Crack, Maite Larbururen lan honetan Carlos Taronetxer eta Carlos Aranzegi musikariak dira lagun. Ostiralean ekainak 17, Ursula K. Le Guinen Oian hitzean mundua den bueltan elkartuko da irakurle taldea 7:00 Katakraken. Eta larun batean ekainak 18,
12etan Duguna Iruñeko dantzariak taldeak eta bere dantzari txiki taldeak dantzarako agertokia partekatuko dute Iruñeko Burgoen plazan. Bi taldeek haien trokeo dantza generoaren antzekotasunak eta desberdintasunak erakutsiko dituzte. Gaurko egunkarien azalak. Diario de Notiziasekin hasiko gara egunero bezala lerroburu nagusian, PSNek eta Geroabaik euren arteko ezberdintasunak mugatu dituzte, eta etxebizitza eta bidesarien legeak paktatu dituzte. Azaltzen denez, sozialistek etxebizitzaren legeari egindako zuzenketak erretiratu dituzte eta Nafarroako bideetan kamioientzako bidesaria 60 egunera ordainduko da. Gobernuak 7 lege onartzea aurre ikusten du ikasturtea amaitu baino lehen. Eta gazteentzako alokairu laguntzak 35 urtera zabalduko dira. Argazkian berriz zenbait aur igerileku batean eta izenburuan beroagatiko aurtengo lehenengo alerta. Tuteran 40 gradutik pasatzea aurre ikusten da. Eta beste albiste batean, indarkeria matxistaren salaketak 17% hazi dira urtarriletik martxora bitartean. Nafarroako epaitegiek 448 jakinarazpen jaso zituzten guztira. Diario de Navarran lerroburuan, PSNek eta Geroabaik kamioiei bidesariak kobratzea adostu dute, sektorearen oposizioarekin. Etxebizitza legea babestuz konpentsatuko du PSNek babes abertzalea diotenez. Argazkian, autobusean zioan gazte katalanen talde batek Adazen eta Guardia Zibileko kideen azalpenak entzuten ditu. Eta izenburuan, hau zuri gerta dakizuke. Adazeneko trafiko istripuen biktimek, kamioilariak eta autobuseko bidaiariak kontzientziatu dituzte Imarkoainen. Eta beste berri batean, Albia Madril Iruña bateko 300 bidaiari trenean harrapatuta egon ziren 3 ordu eta erdiz. Gara egunkarian lerroburuan letra handietan, Nafarroak 1967tik gaur egunera bitarteko torturari buruzko ikerketa suspertu du. Diotenez, Iruñeko gobernuak bultzatuta eta Kriminologiaren Euskal Institutu ospetsuaren eskutik, ikerketa batek 1969tik gaur arte torturarekin eta tratu txarrekin zer gertatu zen ikertuko du. Argazkian berriz, Bekeko makina erremintaren nazioarteko 30. biurtekoak atzo ireki zituen berriro ateak. Makina erremintaren bineala bueltan da, gogoz gainera jarri dute izenburuan. Eta beste berri batean, Macronistak Parisen 3 euskal eserlekuak onartzen saiatuko dira. Berria egunkarian, argazki nagusian, Jean-Luc Mélenchon, NUPESeko burua, eta izenburuan ezkerra berpiztu da Frantzian. Macron presidentearen ensamble indarrak 21.000 botoren aldea baino ez dio atera NUPES aliantzari, asamblearako boztetan. Bigarren itzulian, kohabitazioa behartu nahi du Mélenchonek. Euskal Herrian ensambleren eta NUPESen artean hautatu dute 3 barrutietan. Beste argazki batean, Peru Abarrategi Arabako bertsolari txapelduna eta bere hitzak. Osasuntsu dago Arabako bertsolaritza. Beste argazki txiki batean, makina erremintaren biurtekoaren itzulera zuhurra jarri dute. Eta azken berri batean, Jaurlaritzak iragarri dituen lan deialdi publikoko postu berrien 111ak ez dute euskara eskakizunik. Bukatzeko Euskal Herria irratia. Lerroburu nagusian, Mikel Mundiaino sareko Nafarroako bozeramailearen hitzak. Euskal presoen bergizarteratzeko bidean oztopoa izaten ari da Iruñako kartzela. Beste albiste batean, 1969tik gaurdainoko tortura kasuak ikertuko ditu Nafarroak. Eta azken berri batean, genero indarkeriarengatiko salaketak 17,7 igo dira lehen hiruhilekoan. Gaurko eta biharko eguraldia. Gaur asteartea tenperaturaren igoera izango dugu hizpide. Barnealdean batez ere beroa egingo du. Bertan hainbat lekutan maximoak 38 gradu ingurukoak edo altuagoak izango dira.
Kostaldetik hurbil, beroa ez da hainbestekoa izango eta maksimoak 28-30 graduren bueltan geldituko dira. Goizean eta arratsaldearen lehenengo partean giroa eguzkitsua izango da. Ordutik aurrera bero hodeiak agertuko dira eta zenbait lekutan zaparrada trumoitsuak bota ditzake, bereziki hegoaldean eta ekialdean. Goizean hegoaldeko haizea ibiliko da, arratsaldean aldiz ipar-mendebaldeko haizea gailenduko da eta kostaldean indartuz joango da. Asteazkenean beroak jarraipena izango du. Hegoaldeko haizea ibiliko da, baina brisa lehenengo sar daiteke eta kantauri isurialde barnealdean tenperatura maksimoak apur bat jaits daitezke. Hala ere, barnealdean balio altuenak 30 gradutik gorakoak izango dira eta hegoaldean berriro ere 38 graduak gaindituko dira. Eguzkia jaun eta jabe izango da ia egun osoan, arratsalde gau partean goi-hodei batzuekin. Eta arratsalde honetan gure tertulianorekin, gure analista politikoarekin erranen dugu, gaude, Patxi Urrutia, arratsaldeon. Baita zuri ere? Bertza behin hemen eta guk pozarren gai mordoa ditugu lantzeko. Lehenik eta behin, zer moduz bero hauekin, Patxi, non dago udaberria? Bueno, ez dakiten bero ikeragarri atzuko behintzat, jasan ezina, baina, tokatzen da guk, gehonek ari balimekara gure etxea ondatzen, gero horren ondorioak guk pairatu behar ditugu, edo aldatzen dugu gure giroa edo gure bizimodua, edo horrelako haunitz ere pairatu beharko ditugu. Eta hori jendia jakin beharko luke, naiz eta pensatzen duten hori datorren mendeko zerbait izanen dela, baina, uneia gaurkotasuna badu gaur ere, eta edo aurre egiten diogu, edo berak egiten dizkigun galderei guk erantzuten diegu, edo berzenaz horrelakoetan ibiliko gara. Lehen ez zeuden olako udaberri garaian? Ez dut uste, ni behintzat ez dut ezagutu horrelakorik, ez? Baina erraten duten jakintsu guztiak, adierazten diguten nondik nora dozen gauzak eta nondik dator deldu diren horrelako egoera bortitzak, ez, gogorrak, beroak. Betiko gaia, edo hemen egiten digu diru irabazten dutenak historia hauekin, edo beste bizimodu bat, edo bizi eremu bat, edo bizi egoera bat bilatzen dugu, uni erantzun emateko. Beraz, Patxi, San Ferminak pixket kiskaliak pasatu beharko ditugu, ez? Badakizu ze pasten den, nola 2 urte San Ferminik gabe dagoen jendea, gaur Kristoin San Fermin gozea daukat, eta uste dut beroak eta denak gaindituko dituztela besta egiterako orduan, ez? Aguna bari da, orai zenbait, herrietan eta lekutan bestak agertzen diren lekutan, non jendea bestagoze dago eta bildu, kantu, dantza, edan denetek egiten dutela, ez? Gaurkotasuna handia du eta gaurten bestak edozein modutan ere uste dut oso jendetsuak, oso alaiak eta oso mugituak izango direla. Gehiegi, akaso? San Fermin hauetan jende gehiegi? Gero bakotxeak egiten du bere estomagak nola erantzuten duen, ez? Batzuendako sobera, beste batzuendako eskaz, eta beste batzuendako bedi, neurrikoa behar bada. Gure adinean gabiltzanok, nahiko neurrikoak izaten ditugu. Patxi, pixkat politikan sartuz hori baita gurea. Egonda nolabiteko polemika istilua aurtengo San Ferminekin, badirudialako, badagola hor, eredu arteko talka bat, ez? Enrique Maia alkateak eta bere gobernu taldeak bultzatu nahi duen, edo badirudi bultzatu nahi duen jai eredu bat, komertzialagoa, akaso, bai? Barra pribatuak jarriz Gazteluko plazan, kupula handiak, kontzertuak akaso komertzialagoa, eta aldi berean, edo hori salatu dute behintzat, herritarrek, herri txosnak kanporatuz, ez? Zentrotik alboratuz. Ze gertatzen da hemen, Patxi? Lehenbizi gauza uste dut gure alkateak burmuinak nahiko urtuak dituela eta horrek ez duela gehiagorako ematen, ez? Berak bilatzen ditu liskarrak, lehen Bartzina bilatzen zituen bezala. Deneko gogoan daukagun non txantrako besta batzuten, bidoi urak hartuta eta dena kaldereteak egin behar ziren lekua, donola denak arroztatu zituen, lokatza eginezan eta herritarrek horrelako kaldereteak ezin egiteko aukera ekiditen, ez?
hori ikusi genuen, eta orai ere, bueno, pues orai bilatzen ari da bere protagonismo, eta nola ez duen bere burua gehiagorako ematen, pues horrelako astakeritan gelditzen da. Behizazu, badago beste detailetxo bat, errotxapean egiten zituzten pailada batzuk egun hobete batean edo, eta hori debekatu egin dure. Hau ikeragarria da, pailada bat debekatzea. Gainera, bera ez da nor debekatzeko zerengatik, berak autorizatzen du edo ez edo. Baina berdin du, ari da bilatzen liskerra eta ari da bilatzen bere lekua. Dena den, txosnen historia askoz ere zabalagoa da, zerengatik txosna ez da balduzek eman zegoen zerbait, baizik eta guk herritarrak lortu genuen zerbait. Lehenegoi, takoneran egin ziren lehenbiziko txosnak, eta gero hortik pastu ziren geltoki berria dagoen leku hortara, eta gero momentu batean ere egon ziren Baiona etorbidean, baina orduen bestaren parte oso importantea ziren txosnak. Momentu hartan oso importanteak. Pixkanaka gero herri mugimenduari kendu zaiozka bere aukerak, edo gu ere lasaitu egin gara, eta ez dugu lehen bezala borrokatzen, eta pixkanaka kendu egin dizkigute, eta gor badirute mesede bat bezala dagoela ez. Eta hau guk lortutako eskubide bat da, eta ordean ibiltzen zen, besta giro bat antolatzeko, eta baita ere, mugimendu herrikoiak eta urteko aurrekontua horrekin betetzen zuten edo hurbil ibiltzen ziren, ez? Oso kompletua zegoen. Horai, astakeri hutsa, eta erran behar dagoela, astakeri hutsa da, Gazteluko enparantzan txosna batzuk gurik eta gabe uztea, noiz eta, edozein partikularrari askoz ere gauz xumeagoak egiteko eskatzen zaiozkan autorizazione edo baimen guziak, ez? Baina, haiztuen errandu dena, nahi du agertu nolapait ere, eta horrelako astakeriak eginez, bere izena agertzen dut uste du horrekin, aurrera egiten duela. Ezke beste ez du deusik egiten, eta horrekin despistetu bedera egiten du, nolapait ere gordetzeko bere zintasuna edo bere gabeziak. Hala ere, Maiak errandu, nahi zituela nolabait ere bertze toki batera desplazatu, asotxa handia egiten zutelako, ez? Eta orduan, bizilagunek, ezin zutelako lo ongi egin, eta hori da argudiatu duena Enrique. Horrekin joan beharko genuke kontzertoketan antolatzera Juslapeñara. San Cristobalen beste aldera, zeren eta, jendea ez baino. Beste ere mutan denek badakigu, eta orain artere jakin dute Iruinen denek, gau batzuk direla horrelakoak, ez? Egiten aldiren egurtu geixo edo gutixo, baina nahi dut azken finean musika, dantza eta juerga gauz egiten da, eta horretarako behar da, eremua behar da. Lehen etzen bestik egiten gauz, niko gogoan daukat, nola San Ferminetan goizeko 7etan joaten ginen autobusko barrera, ure baitzen lehendabiziko irekitzen zen, eske gauz itxi egiten ziren ostatu guziak. Nahi baduzu itzuliko gara horretara, baina denak edo inorrez, baina hemen gertatzen dena da, hor batzui bai bertzei ez, eta batzui modu batera eta beste modu batera. Ezke, gero eta gehiago gure gizartean, ez naski bakarri bestetan, bai eta ere, justizian ez zaude usarran. Nola, gero eta gehiago, seguntan orden, da gai baten edo eginkizun baten balioa edo ustelkeria, ez? Gaurko gunean ez ditu ongi beresten, ez? Eta, gu behar dugu jakin, denendako demokrazia da, denek eskubide berberak izatea, eta punto. Gaurkoan gure tartean, badirudi, ni alkatearen laguna edo gobernadorearen laguna edo juezaren laguna edo artzapazpikoaren laguna banaiz, baditut eskubideak. Ni ez dakit noren Amaiurko karteren semia banaiz, nik ez dut eskubiderik, ez? Hoi da, triste eta gogorra gertatzen ari zaiguna. Baina igual, Patxi, norbaitek erranen du, hemen gertatzen dena da, txosna horiek direla arras politikoak. Eta hemen ez dugu besta politizatu beharrik. Erabat politikoak eta honek alkateak egin duen ere erabat politikoa da. Politikoa da, polis da hiria, eta politika da hiriaren aferetaz arduratzen dena. Eta gu arduratzen gara, eta zu arduratzen zara, eta denek arduratzen gara polisei horri buruz, ez? Bakarrik, beraien nahi dute, hortan ere nahi dute esklusibitatea, beraiek aztertu, eta gehien bat beraiek erabaki. Beraiek, baita udelako, beraiek sortuak dire dela pata del buey.
eta horrengatik badituzte eskubide guztiak, eta horra hemen eroixe egiten ari da. Bueno, astion erran dut, Burmuina ez duela sobera ongi, eta berriz ere uste dut hoi kontutan hartu behar dela. Berak egiten dituen gauzak ez dute zentzurik, eta bueno, bere ingurukoak eta berarekin daudenak udalean, oraindik ja horiek ez dute inolako markarik gainditzen. Besta gehiagoz, ari garela Patxi, Amaiurren ere egon zen, hain zuzen asteburu honetan, besta galanta, ez dakit, sokatiraren bueltan edo, baina, ikaragarrizko jendetza Amaiurren. Amaiur modan dago, gaurko egunean historiak egiten digun ekarpenarekin eta Amaiur dagoen antolakuntza eta taldearekin, ari gara bizitzen hilabeteo bizi dugu erabat hilabete kulturala, oso garrantzitsua eta inbertze jende erakarri duena. Lehenik izan zen Amaiurko seme bat Euskaltzaindian Euskaltzain sartu zela, gero izan zen ere Nafarroa Berrizaltza, inbertze zenbait ehunka jendean hurbildu zirenak aldarrikatzeko gure historia eta gure erabakitzeko eskubidea. Gero sokatirakoak ere besta antolatu zuten eta plaza gainezka zegoen larun batunten animeleko jendetza bildu zen ere kontzertuak eta dantzarako. Eta oso guda eta oraindik ere baditu zenbait eginkizun oso importanteak, tartean Maiak eginen duen irakusketa, egiten duen bere kantu espektakuloi ere Amaiurren aurkeztuko duelakotz. Oso pozik zerengatik alde batetik jendea parte hartzen ari da erabat, bestaldetik gure historia berritzen ari gara edo ikesten ari gara, jakiten ari gara eta jendea parte hartu nahi du eta aldarrikatzen dugu guk erabakitzeko eskubidea eta da demokrazian izeten alden aldarrikapenik handiena bakotxak berea erabakitzeko aukera izan dezan. Eta hortan gabiltza, eta arro, horrelako herri txiki batean, horrelako martxa jarri izana, eta disfrutatzen, erabat disfrutatzen, eta nolapait ere, diende guzti irakutsi nahi, gogo izan ez geroz eta lanien arituz geroz, ez dagoela guri kenduko digun ilusioa edo egiteko moduak edo horiek dena mantendu egingo ditugula, eta horien inguruan biziko garela, eta horiek dire demokratak gure herrian, gure gauzak kudeatzen ditugun moduan, hau kudeak eta ere nahi dugu zabaldu bertze Nafarroko eta Euskal Herriko herri guztietara. Eta historiaz eta demokraziaz ari garela, bai zuzen ere horren figura importante bat zendu da azkeneko egunetan, Josefina Lamberto, zergatik behar dugu aldarrikatu eta oroitu figura hau, Marabillasen ahizpa gaur egun. Zoritxarrez oso gutxi ezaguna da, eta oso gutxi omendua. Adibidez, lehenguan Asironek kale bat eman zion kale baten izena orko auzo batean, orko auzo berri hortan, eta Josefina eta Marabillas ziren bi ahizpa, Larragakoak, eta horien aita zen UGT-ko militantea, hogeita hamaseiko abuztuain 18 joan ziren etxera, idazkaria eta udaleko zinegotziak, eta hartu zuten aita, eraman behar zutela, eta orduen Marabillas 14 urtekin erantzuen, ni ere zuekin joango naiz, ez dut utzi nahi aita bakarrik, eta joan ziren, eta gero, eta jakintzen berela, udalera eraman eta bortxatu egin zutela 14 urteko neska, nik sekretario eta gero beste zinegotziak, Biraun goizean berriz bortxatu zuten eta hil egin zuten, eta bota zuten bere gorpua hor, zakurregian dezaten, eta gero azkenean gelditzen ziren ezurreken egin zituzten errestorik ez usteko. Hau da, bazituzten 3 pentze, edo 3 landa, 3 eremu, lur eremu, eta horiek kendu egin zizkieten. Eta, geroztik ama bere alaba txiki honekin, torri ziren Iruñera eskean ibili ziren bizi irauteko. Eta, gero monja sartu zen ustez, eta hor bere bizitza nolapait ere hobera egingo zuen, monjekin berriz esklaba izan zen. Eta azken momentu arte gonda borrokan egia zabaltzen eta bere historiaren nolakoak nolabait ere zabaltzen, ez? Nik uste dut horrelako emakume bat
93 urtekin hiltzen den merezi duela gure errespetu denez gainezkoa, gehien bat alde batetik sufrierazi genionakotz, eta hemen inork ez du errar nahi, ez du ertenal berari ez dago giola hor gertatutakoa, ez? Ez dut momenaldik asko zera handiago behaztuela eta errespetu asko zera handiago, eta bueno, eta hemen erran eskuina eta so ere urrundik, baina eskuina gehien bat, horrelakoetan beraiek izan ziren hiltzaileak, eta beraiek inoiz ez dut hemen horren inguruan nolabait ere, ez dakit, erreparazioaren bat bedere egin, ez? Bueno, pues oide Marabillasen historia, daude Josefina, horre hildenaren historia, horregon da komedorean, no ditzen den hor, pobreketak aten diren komedore hortan lanean, azken momentu arte, lekukoa, sufrimendua, eta ikustien orain izeten algaren gaiztoak eta gehien bat, eta azpimarratu nahi dut, religioa barnean dagoelarik zerengatik, bueno, pues hor gero biharamunian dena gaintziren mezaratako mekatzera, duz gertatu ez baliz bezala, horrelako eriotz ikeragarrian, 14 urteko neskatxa bati, eman eta gero nolako bizitza eramana zidioten bertzea izpari. Patxi, ze puntotaraino erran dezakegu kontu gogor hauek iraganeko zerbait direla? Zerbait, pasatu zirena, nolabaiteko iraganeko barbaritateak, baina, hori dela iragana eta ez dela bueltatuko. Begira ez zu, gauzak izaten dire fuerteago edo ezein fuertea, baina nahiz eta gaizki eginak izan, askotan graduazioak engainatu egiten gaitu. Zu pairatzen bali duzu, iduritzen zaitu asko zer fuerteago dela, bertzea pairatzen bali madure. Baina gaurko filosofia hori mantendu egiten da, eta mantentze hori gehien bat ageri da kartzeletako egoerarekin. Gaurko egunean gure gizarteak badu zenbait presoerekiko gorrotu ikeragarria eta hor eskatzen dute garbitzea, horiek denak garbitzea, eta, honek, eta, haundiago balimezen egoera edo gogorrago balimezen egoera segituko zuten bide horretatik, ez? Denek dakigu, otsaileen 23an Tejero horra sartu zela zenbait herritan, ja eskopetak biltzen hasi zirela, eta orduen ere zuten bilatzen eskopetak xoriak hiltzeko. Dut erabili da, eta gizakiok badakigu nolakoa garen, eta behin sutsuki sartzen bagara asunto batean, eta bertzearen etsai borobila gogorra izan eba dugu, horrelako tresnak eta horrelako jarrerak ikusten dire. Horrelako gaixotasunaren kontra ez dago xerturik oraindik. Eta horrek erran nahi du, edozein momentuten gauza hauek egin behar direla. Eta gehien bat, askoz ere gehiago, gure gizarte, Estatu Espainiarreko gizartean, non milaka eta milaka izan ziren hildakoak, eta inoiz, ez da horren inguruan, inolako erreparaziorik, ez da informaziorik ere izan. Kontutan eduki milaka adibidez gehien bat Andaluzia nola hil zituzten. Hainbertze, horiek berriz ere pres daude edozein momentuten, eta edozen gai txikiren gatik ere hiltzen hastea. Gainera, den eskura dutenez eta badakiten ez berei etzaiela deus gertatuko, askoz ere gehiago. Nik uste dut oraindik, hor, 36ko horren ondoriotik oraindik ere sendaketa pilaka egin beharra daudela. Kontutan eduki munduan izan diren desagerpenen, estatu gehien desagertutako gehien izan duen gizartea, Estatu Espainiarreko izan dela. Hemen ez gara, ez da itxuri buruzari, realitate buruzari gara ausnarketan egiten. Eta huala dago gorra, erabat gogorra, eta argi dago faxistak hor daudela, hor izan direla, eta gainera zoritxarrez gaur berpizten ari direla. Hain zuzen ere, Patxi, diozunaren aritik, badirudi munduan gertatu dela eskuinera lerratzen ari dela, zertxobait jendartea, eskuin muturrak indarra hartu duela, Voxek Espainiar estatuan, eta badirudi, edo hori erraten da, gaztetxoenen artean ere halako kontuek frankismoarekin zerikusia dutenak edo, nolabaiteko bizi berritze bat izaten ari dutela, eta punto transgresore bat ere bai dutela, ez? Figura horiek berreskuratzea bihurtu da, ez dakit, zerbait apurtzailea, ez? Zer erran gazte horiek, Patxi? Zu gestian ertentzen nuen, sokatiraren inguruan amaiurren beste egintzela, sokatiraren ejemplo hartuko dugu ikusteko nahi dut. Sokatiran gertatzen dena da, zu gatxik egin behar duzu, ezin baduzu eraman ere, zu gatxik egin behar duzu, nolabait ere, momentu batean ja tiratuko duzun edo ez, eta uste dut hori behar dela
bilatu gauz guztien gainetik, ez beti atxiki egin behar da. Ze gertatzen da, zuk lasatzen baduzu bertzea garaitzen ari da, eta hau da gertatzen denare politikaren munduan, eta gehien bat ezkert eskuinen arteko borrokan. Zuk, zure aldarrikapen sozialak, ezkertiarrak, maitasunkorrak, gauz gehiago erraten aldiren, zuek hori laintzen badituzu eskuinak gordetu egin behar da, orden harripetan behar du sartu, eta guk hainbertze urtez mantendu eginda nahiko urrun eskuina. Ze pasten da, gero eta gehiago ari direla eskuina babesten gehien bat podore faktikoak. Eta, bueno, podore faktikoak beraien alde tiretzen duten einean besteak lan gutiago edo egoera oker bateren alde gehiago lan egiten dugu, ez? Eta hoxe da gertatzen dena, egon dire gordeta, inbertze urtez, baina nore ikusi dutelek, ari direla nagusitzen horrei fuerte, eta horrei arrisku oso handia da, zerengatia galdu da lehenengo euskarri hori galdu egin da, eta hori berreskuratu egin behar da. Eta hor ez dago bromarik. Estatu Espainiarrian estatu golpeak izan dire, ere hilketak izan dire milaka, inolako errespeturik ere ezagutu dugu, hainbertze gauz hor ditugu tartean, eta horiek denak aztertu behar ditugu, landu egin behar ditugu, eta ikusi. Eta eskuinari ez dugu, man behar ez da eremu txar bat ere, eta ikusten ari gara gainera, bueno, PP ari dela negoziatzen ja dena Voxekin, ez? Eta, bueno, lehenengoan ikusi dugu militar talde bat, ere gandela Los Caídosko hortara, erratera, bueno, nolapitere bere Ama Berjin edo Kristoi agur bat egitera, edo eta ikusten dugu polizien sindikatuak ere gero eta gehiago indartzen ari direla, eta hau dena arriskutsua da, zerengatik hauek inork ez ditu aukeratu deus egiteko, eta gainera armatuak dabiltzalako, eta hor kontu zibili behar dugu, eta horren kontra buru belarri egin behar dugu, eta ez da egiten solasian baiziken eta eguneko egoeran, hoien eremuak murriztuz, eta gehien bat erakutsiz beraien falsukeria eta beraien trampak egiten, eta gero horri gehitzen balin badiozu, zer ari den gertatzen, pues bai adibidez Aristrainekin, erregearekin, zenbaitzuk lapurtzea eta zenbaitzuk delituak egitea, eta nahiz eta tribunaletan irabazi gero ez errespetatzea tribunalera baki, horiek denak ere hor ditugu eta hortan gabiltza. Buru belarri uste dut aldatu behar dugula, eta sinetzi behar dugula eskuina hor dagoela, eskuina beti hor dago, baina nore indartsu dagoela, eta horri guk indarrak entzen aldiugu, baina jarrera tinko bati jarraikiz bakarrik lortuko dugu. Patxi, gaur ez dugu denbora askorik, hausnarketa zabal horrekin etxiko dugu, eta Josefina Lambertoren memoria berreskuratuz eta gure omenaldi txikia eginez, mila esker gaur ere gurrean egotegatik eta hurrengoan izanen dugu denbora gehiago airean utzi ditugun gai pila horiek jorratzeko. Mila esker. Dale eta mila esker. Ikus ditzagun Iruña herriko udaletako albisteak. Berrio beitin dagoeneko eskuragarri dago kultur agenda berria, martxoko eta apirileko ekitaldi guztiekin. Kirol eguna, euskararen eguna, musika, ibilaldi, osasungarriak, erakusketak, ipuin kontaleariak eta abar luzea. Berriozarko elkarteentzako 2022ko diru laguntza deialdia atera da, eta ekainaren 17 arte egiten aldira eskaerak. Eta beste albiste batean, aipatzen denez, musika eskolak berak dakien bezala egingo du agurra, musika jotzen. Ekainaren 13 eta 14an, bandak eta taldeen ikasleek ikasturte honetan lortutako maila ikusi eta entzuna izango dugu. Gainera, hilaren 15ean eskolaren eguna ospatuko da. Burlatan urtero bezala hiriko uda kanpaldien egitaraua atera dute eta izen emateko eta ordainketak egiteko aukera zabaldu dute. Guztia udalaren webgunean eskuragarri. Eta Burlatako udaleko autonomia sustatzeko eta mendekotasuna prebenitzeko zerbitzuak, jubilotekak, Nafarroko Down sindromearen elkartearekin eta Itaka Sespep okupazionaleko Kronos taldearekin lankidetzan jarduera jardunaldi bat egingo dute. Jarduera 2022ko ekainaren 10ean egingo da.
11:30 Burlatako adinekoen udal zentroan, eta 1:30 iraungo du. Eta Iruñean, 5 herrialdeetako 9 diseinatzailek parte hartuko dute San Ferminetako su artifizialen nazioarteko 21. lehiaketan. Lehiaketak 3 berritasun ditu aurten. Aurremuntaiaren aukera, Iruña aitzindaria izango da Espainian, artistak epaimailan sartzea eta lehiaketaren lehen logotipoa aurkeztea. Bertzalde, Iruñak bideo zaintzako 30 kamera jarriko ditu urte amaierako, Alde Zarrean eta Gazteluko itzulian herritarren segurtasuna areagotzeko. Udalak 300.000 euro inbertituko ditu ingurune seguruagoak sortzeko eta delituak prebenitzeko. Azkenik, gaita eta txistu dantza tradizionalak Gazteluko plazara itzuliko dira aste honetan. Astearte eta ostegunero, 7:00 9:00 Iruñeko gaita jotzaile eta txistulari bandek hiriko erdigunea girotuko dute. Hauxen dena gaurkoz, astearte honetan magazinean, bihar ere, asteazkenean, hemen izango gaituzue. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.